Ihintzasko diadema. Ui, eta zer da ihintza? Ui! Ongi etorriak! Kaixo, hemen gaude bazen behin saioan. Aizue, nire liburu magikoa irakurtzen ari nintzen, badakizue, berton munduko ipuin guztiak daudela. Eta ari nintzen irakurtzen ihintzasko diadema. Baina zuek badakizue zer den ihintza? Agian noizbait esnatu zarete goizean goiz eta euririk egon gabe lurra busti-bustita egon da eta loreen gainean ur-tantak egon dira. Ba, ur-tanta horiek ihintza dira. Aizue, gaurko ipuin hau ihintzasko diadema. Txinakoa da, beraz, Txinara joango gara. Eta zer dago Txinan? Ba, begira, garai hartan Txina enperadore bat bizi izan. Aizue, enperadore handia, indartsua eta oso poteretsua. Eta alaba bat zeukan. Alaba, jatorra etzen. Beti zegoen kexaka, beti zegoen haserre, beti zegoen triste, eta beti eskatzen zion aitatxori, ai, amaika gauza pillo eta pillo bat. Aitatxo, ez badidazu erosten lepoko berria, hil egingo naiz. Eta aitatxok lepokoa erosten zion. Aitatxo, soineko berria behar dut. Eta aitatxok soineko bat erosten zion. Aitatxo, saldi erraldoia behar dut. Eta aitatxok saldia erosten zion. Eskatzen zuen guztia berdin zion zer zen, aitatxok lortu egiten zuen. Egun batean, goizean goiz esnatu eta lorategira irten zen. Aizue, eta gau hartan ez zuen euririk egin, baina loreen gainean bazegoen ur-tanta pillo bat. Printzesak inoiz ikusitako ur-tanta ederrak ziren. Aitatxoren gana joan zan. Aitatxo! Aitatxo! Baina zer gertatzen zaizu? Begira, etorri lorategira. Eta aitatxo lorategira eraman zuen. Begira, aitatxo, begira zein ederrak dira ur-tanta hauek. Nere alabatxo, ur-tanta hauek ez dira ur-tanta arruntak. Ur-tanta hauek ihintza tantak dira. Ihintza, aitatxo? Bai, nire alaba, ihintza tantak. Ba, aitatxo, nik behar dut ihintzasko diadema bat. Baina mesedez, alabatxo, ezin da hori egin, nola lortuko dugu ihintzasko diadema egiten. Aitatxo, ihintzasko diadema lortu behar didazu. Bueno, bale, baina agian posiblea da ihintzasko diadema ez lortzea. Aitatxo, ihintzasko diadema ez badozu lortzen, hil egingo naiz. Aitatxok ezin zuen hori entzun, bere alabatxoa hilda. Orduan, herriko eskulangile guztiak deitu zituzten. Aizuen, eskulangileok, etorri. Aizuen, nire alabak nahi du ihintzasko diadema. Eta zuek lortuko duzue ihintzasko diademak. Ara, ihintzasko diadema lortzen duen horrek, oinetatik bururaino urrez estaliko dut. Baina ez badozue ihintzasko diadema lortzen, zuek guztiok? Aizue, eskulangileak urduri joan ziren etxera. Ai, ama, enperadoreak esan zuen 3 egun zituztela ihintzasko diadema lortzeko. Baina nola egin behar zuten ihintzasko diadema? Eskulangileek egon ziren
aztertzen, begiratzen, ikasten, itxasko diadema zelan egin, baina ez zuten lortzen. Egun bat pasatu zen, 2 egun pasatu ziren, eta 3. eguna oso laster heldu zen. Eta ara bueltatu behar izan ziren jauregira berriro ere. Bueno, eskulangileok, esan, lortu duzue ja intxasko diadema egiten? Inork ez zuen esaten? Ezebez. Inork ez bai zuen lortu intxasko diadema egitea. Aizue, inork ez du lortu intxasko diadema egiten, benetan ari zarete? Nire erreinuko eskulangile berenak zarete? Eta inork ez du lortu intxasko diadema egitea? Ba orduan ez baduzue lortu, zuek denak. Eta aizue, bidali behar zituenean, handik atetik oso pertsona berezia sartu zen. Begia, buruan, ez zeukan hile bat berabez, buru soia zen, baina aldiz bere bizarra. Bibotea eta bizarra luzea zen. Eskuetan makila eta bere jantzia soineko bat zen. Aizu, enperadore jauna, itxi eskulangile hauek hemendik joaten, ez kezkatu. Nik lortuko dut zure alabarentzako intxasko diadema egiten. Baina lortu aurretik, zeo zer behar dut. Noski, esan zuen printzesak, eskatu nahi duzuna eta nire aitak nahi duzuna emango dizu. Ez, printzesa, ez dut behar zure aitak ezer emotea. Zuk eman behar didazu. Begira, zure intxasko diadema egingo dut. Baina lehenengo, joan zaitez lorategira eta zuk zure eskuekin hartu intxasko diademan jartzeko tantarik politenak, ederrenak. Noski, esan zuen printzesak, zelan ez zait bururatu? Nik hartuko ditut nire intxas diademan jartzeko intzarik ederrenak. Eta ara joan zan lorategira. Eta aizue, begiratzen zuen intxasko tanten artean eta ederrena hautatzen zuen. Baina hartzera zijoanean apurtu egiten zen. Beste intxa tanta batengana joan eta berriro ere hartu, baina apurtu. Eta beste bat, baina apurtu. Denak apurtu egiten ziren. Aitatxo, ezin dut, ezinezkoa da intxa tantak hartzea. Horixe da, esan zion gizonak. Arrazoia duzu, ezinezkoa da. Beraz, hemendik aurrera, ez bidali inori, zuk egin ezin dituzun gauzak. Eta hemendik aurrera, disfruta ezazu zure inguruan dauden gauza ederretaz. Eta aizue, printzesak hori egin zuen. Egunero lorategira joaten zen, intxa tantarik ederrenak ikustera. Eta handik aurrera, posago bizi izan zan, eta aitatxo lasaiago. Aizue, gustatu zaizue ipuina? Ze ondo, ni jarraituko dut gure liburu magikoarekin. Ia, ze beste historioa kontatzen digun gaur. Eta bihar edo beste egun batean, elkar ikusiko gara. Bebai, bazein behin, saioan, agur!
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.